masaje terapeutikoa eta intrusismoa. Gero eta gehiago dira, inolako prestakuntza akademikorik gabe, beren burua kiromasajistatzat edo kiropraktikotzat aurkezten duten pertsonak, baita molde horretako sasi profesionalekin lan egiten duten zentro ez sanitarioak ere. Horrek, arrisku handia dakar osasun publikoaren ikuspegitik. Sasi profesional horiek, kasurik onenean, balio akademikorik gabeko ikastaroak egin dituzte soilik, eta hartara pazienteen osasuna arrisku handian jar dezakete okerreko tekniken bidez ondorio kaltegarriak eraginez. Gainera, gehienetan, pertsona hauek ez dute erantzunkizun zibileko polizarik, eta horrek babesik gabe uzten du pazientea, edozein arazoren aitzinean, erreklamazioa aurkeztu nahi izan ezkero. Hori horrela, zenbait kontzeptu argitzea komeni da. Masajista edo kiromasajista gurean ez da araututako osasun lanbide bat. Aisialdian, hau da erlasatzeko edo eta helburu estetiko zerabilitako masajeak, sanitarioak ez diren profesionalek egin ditzakete, baina beti ere helburu terapeutikoekin ezpada, hau da patologiak edo lesioak sendatzeko ezpada. Kiropraktiko edo osteopata bezalako deiturek ere nahasketa sortzen dute. Espainian, kiropraktika eta osteopatia fisioterapeuten eskumenen artean daude, eta ez dira existitzen sanitarioa ez den lanbide autonomo gisa. Fisioterapeutaren unibertsitate ikasketa arautua da, eta legeari dagokionez, eskumen argi eta garbiak dituen osasun lanbide bakarra da. Fisioterapeuta da, helburu terapeutiko edo preventiboekin patologien tratamendurako masajea eta bestelako mugimendu teknikak erabilditzakeen bakarra. Gainera, elkarte profesional bat eta erantzunkizun zibilaren estaldura dauzka. Arriskurik nahi ez baduzu, ez ezazu suarekin jolastu. Kolegiatutako fisioterapeuta batek hartatzea eska ezazu, eta osasun autoritateek onartutako zentro sanitario batean gainera. Osasuna garrantzitsuegia da edonoren eskutan uzteko.